herritar xume batetikan ikuspuntutik begira, udaleko barne lana ezagutzea oso zaila dela, porque transparentzia askoz ez da lan egiten, eta krisi garaian de bai, ez diain Jesukristo eraikinak hormioizko goiek oso begibiztaneko gelitzeanak, India aktuazio txiki pila bat, eguneroko bizimodu aldatu iguenak, Antillako plaza egonaldi toki bat sortu da, Andre Maria Nentzuzuko azera de bai zabaldu da eta kulturetxeko irisgarritasuna, Arkaitz aurreko parkeko inguruko guztia hori de bai arrisku puntuak kendu da kotxeekin aparkatu iteziala. Horietaz gain guk ze eskaintze deun, gertutasunetik anindako ekintza horiez gain, guk ez dakaula inongo goiko irizpideikan, o sigla P neotiak suposatzen duen presillo hori. Orduan guk askatasuna eta horrek iteiguna gertuko erabakik hartzea. Kenen 4 urte damakizkigu udaletxean lanen, da ezautze dugu udaletxea berrutikan da kanpotikan, eta lehentasunako aipatzeko batzuk, 5 aipatuko ditut, bat garbitasuna izango da, gaur egun dakaun kontratua 1999-2000 urtekoa da, 2010 jagortu zan da prorrogatuta du hortutikan, orduan gu bultzatzen egia aurten ateratzeko plegu berri, kontratazio berri egiteko, eta hori da gure nahia. Bigarrengo lehentasun bezala turismo dakau, kenen hori jo turismotikan bizitzen bukatuko herri bada, zerbitzu eta bideratukoan herri bat. Turismoko bi hanka naguzik bideratu berritugu, bat dela teknikaria izendatu, teknikari berrian lehiaketa atera, eta gero turismo maila eratu. Azken finean turismok ondorio zuzenak ditu herritarrengan eta bereziki ostalari eta merkateringan, eta naiz eta oso bideratu egon urolako ostatikan, iruditzen zait norietarrak zer esan handia dakaula ze turismo mota nahi dugun, eta hori bideratu berko genuke. Udaletxeko lan prozedurak, udaletxe barruko tripak ezautze ditugu, nahi dugu udala herritarrengatikan gertu egotia, transparentio izatea, eta hortako lan prozedura batzuk aldatu berko liake, eta hori izango da gure erronka nagusietako bat. Berdin partaidetzakin. Partaidetza gertutasunetikan erabakik hartzeko muina da, iruditzen zaigu gaur egungo partaidetza mota agortuta daola, eredu desberdin batzuk detektauta azkau nola dian iteko, eta gure erronka nagusiena hori izango da. Zaborra erabat politizauta gai bada, atesatekoa bai, atesatekoa ez, baina iruditzaigu horren gainetik handaola birziklatzeko borondatea eta beharra, eta hori danok argi iku behar daula. Atesatekoak emate izu, egun batetik bestea 185ko birziklatzen tasa. Gu gaur gaude, balkoian ikustezu 42, 45, hortikan ez geha pasa. Iruditzaigu atesatekoa bai edo ez esan baino lehenuo, herritarrak hartu berdula konpromisoa, 42-43 hori ahonditzen juteko konpromisoa. Eta hori herritar bakoitzei norbanakoei dagokigun gauza bada, eta bakoitzak izan behar du horren ardura da erantzulea.